Arrastion plentziam, arrastion gorliz, ondo etorri danok plaza on barriz. Gorliz tara jaiotzez, ta plentzia naziz, anton gara ibizizan hausar ondiz. Antonen gara hilatzak, Ultzara ekarriak, harenpenak baiziran ikaragarriak. Tragedia bizirik euskal erritik ahat, tristatu azken lazgarriak. Entzule maite hori ikus begionez, atondu dogun lana herri ekimenez, eta holakoetan esan oidan legez, txartu ezinak, parkatu, zuzenak arbitez. En la noble leal ciudad de A Coruña y ocho días del mes de septiembre de 1509 años, yo, Pedro de Luxán, corregidor de Su Majestad la Reina Nuestra Señora, ordeno la apertura de la causa contra Antón de Garay, la cual a continuación expondrá el señor bachiller Francisco Díaz de Zárate. Proceda. Excelencia. Soy informado que uno que se llama Antón de Garay anda por la cuesta de la mar robando con un navío que hizo en persona traer a esta ciudad, tomando y robando las mercaderías de las naos mercantes que vienen para esta ciudad como para otras partes. Y puesto que a mí, en nombre de Su Alteza, pertenece saber la verdad de lo susodicho para lo poner y castigar mediante justicia, Hago declarar al susodicho Antón de Garay bajo juramento. ¿Juráis por Dios y por Santa María sobre la señal de la cruz declarar toda la verdad y solo la verdad? Sí, juro. Decid vuestro nombre. Antón, Antón de Garay. ¿De dónde sois vecino? De Santa María de Gorliz, Vizcaya. ¿Cuánto tiempo ha que trajisteis el dicho navío aquí, a esta ciudad, y cómo se llama? Se llama La Trinidad, y lo compré en esta ciudad de La Coruña, a ruídanos en el mes de febrero de este año. ¿Era simple carretón cuando lo comprasteis? Sí, era carretón que llevé al puerto de Cedeira para enderezarlo y acrecentarlo, como ahora está. ¿Y dónde lo armasteis? Estando en Cedira, eh, llegó Ochoa de Rivas eh, con otros tres hombres y el navío fue llevado a Ribadeo, a donde hicieron traer eh, las dos lombardas, eh, las lanzas y los dardos que ahora se hallan en el navío. ¿De qué manera pasó cuando tomaron al navío Bretón? Fue por el mes de marzo pasado. Eh, estábamos fuera del puerto de Musía, dentro de la mar. Ochoa y yo vimos que teníamos poca habitualla en la Trinidad. Vimos un barco bretón de porte de 60 toneles y saltamos adentro y tomamos eh, 20 barriles de harina más dos de bizcocho y una pipa de cerveza y alguna otra cosa más. Eh, eh, también tomamos un ancla de hierro de un quintal. Y no tomamos cosa otra ninguna porque nuestra voluntad no era sino de tomar vituallas. ¿Qué otro navío tomasteis por la mar? Ninguno. Andando por la mar vimos pasar un navío y preguntándoles de dónde era la nao, respondieron que era de nuestra tierra y lo dejamos pasar sin hacerle ningún daño. ¿Y esos hombres suyos que ahora están presos estaban en el navío La Trinidad al tiempo que tomaron al dicho Bretón? No. No estuvieron en mi compañía sino desde hace cinco semanas para acá. Basta, Zárate. Es suficiente por ahora. Mañana comparecerán los testigos y el alguacil dará lectura a la acusación. Más tarde el, abogado, el, el acusado podrá hablar en su propia defensa. Que se retire por ahora. ¿Con cuántos testigos contamos? Pues andan por la docena y son de distintos navíos que dicen haber sido tomados por el susodicho Antón de Garay y por sus hombres. Esto va para el largo Zárate. Pardiez, que es un hombre audaz y temerario, el tal Garay, para desafiar a la justicia, atacando todo lo que se encuentra en la mar, sin poseer la patente de corso, ya que estamos en tiempos de paz. Ay, ¿De dónde dijo que era? De Gorliz, excelencia. de familia de pescadores. Ah, Gorliz, esa pequeña localidad vizcaína. ¿Cómo ha podido dar un personaje de, de tanta audacia? Me gustaría saber cómo y por qué, dejando la pesca, se aventuró en semejante empresa.

Anton, zeu izan behar lotxabako hori? Guk ez dugu ardorik edaten despezkan gabiltzan bitarten? Parkatu, mezka. Pardo, eh, egin aurrean, edan dozu, eh? Ez aurrean, ez aztean. Ur garbia deko zu, alaz duzu ikusten. Zer angura duzu ikustea, begietako pistak bari deko zondino. Begitu, ura, iturriko ur garbia. Bai, eh, matxaren ura, danak edan gura. Baguk ez dugu iraten, eta kitu, Emon bakea jende behar ginari, zuzter bakook. Ok. Ez ez zue ez ere egitek horik. Egin dugu gure beharra, guretzat eta irun politentzako zagarran batzen ibili gara. Koiu, koiu bana, ederrak dagoz. Zuen hortukoak ez dira izango, gero. Ez ba, solo txikerrekoa gozoagoa dira. Baina hori ez da. Horre dira gozoagoa, proba. Ez, ez, ez. Baina, ikusi daigun, zagarra norke egin dago. Solo txikerreko Luisak eta Damianek. Ez hori ze, horrek biek zerezana besterik ez da maten. Zagarra, arboleak eman dau. Arbolea lurrak. Eta lurra denona da, itxazu alegez. Abade jaunak entzuten badeutzu, entzun, alangoak esaten, dana adala danona. Abadeak entzun, zergatik gatik ez? Jesukristok ez eban ezan ba munduko gauza guztia kompartidu egin behar zirela. Edo lango zehoz, <laughs> Bate da que Jesús Jesucristo xere se van esan. esan Elisenas vas joaten eta. Yo atenais Mariñe, Politori, yo atenais. Dome quiero, albo quiero Sartzen naiz zeuri begira egoteko. Neuri begira egoteko. Tira, tira, pica lo pelustrea. Dandana konpartitu berda la B, be, hola nesanda moten dau. Dandana bez Mariñe, zeu ezin du kedas ni, Baina burutik egin duzu, Anton. Zuk ni konpartite, konpartiteko lehenago ni zeurea izan behar. Izango zara, Marine, egunen baten neure izango zara. Baina momentu zugaz akordetako, prenda bat egaz konformaten az. Anton, ekatzu nire zapiatoan, lotzabako horrek. Hori da nire duztasun lotxa Anton. Emoteko zapia, erduona. Emango dutzut, baina alastantxo baten trukean. Ez da pentsatu be, eh, lotzabako, hori. Emoteko zapia, Anton. <susur> Atrapa gitzu. Hori pasetan jatzu, lotzak urten horrega zero agitagatik. Ez oskio jaramonik begin beharko. Egiten ete deutzat bani jaramonik horreri, ez zero erez, ez erez da hori niretzat. Halangorik. Haria Villano, Placentiano. Villano. Plasenciano, Villano. Plasenciano, Villano. Gorlistarra, Cartaburuak. Kakamo kordoak, Papauak. Plasencia, la guztien, abia! Oh, ah, bestea! bestia! Zein eta Antonen laguna hori lapurra zaten. Begitxu zuen buruari. Lapurra zaten, zabiz neure? Zeuri Anton eta zure zitalga esto kuadrilla guztiari kontuz otxoa zezaten dozu, berba horrek janara zoko Baina, muzturrak hausten hasi baino lehenago, entzun ezatera noana. Gure honetan arrantzuan edo merkantzien salerozketan ibili zanaz, mutikotatik, aitagaz. Itxasoak emoten euskuenetik jaten. Antxoa, sardina, atuna, lebatza, baita balea be. Eta inglezen, frantsesen, portuguesen. Danen erazoak, jasan behar izan doguz, Guk edo gure albo herrikoak. Neue nahi jaio, neure tekina eta beharra, bez, senyor, gezkuartu etikeroa tego. jagoen leike, arrantzalak edo marinela. Lapurren gandik, iesian eh, ibili eta zurri bilitxosoan. Ez handi nire nahi jaio iesi joateko. Aurre egiteko baino. Neu bez, gero, neu bez, baina... Aurre egiteko armak, arma honak behar dira. Da, ontsi sendoagoak. Baina zer dinosue, orain ez dagoen hori aurrekin beharrik. Bakiai dago gure itzazuan, edo baketsuago dago behintzat. Ez ikagoz gerra ingalaterra gaz, ez frantxia gaz. Baketsuago dino, Martin Txepelak. Nuk esango dutzu, ze bake dan hori. Guretzat, asko da, ontzi bretoi bakar batek, bakea ustea, guri eraso egin, dadana galdu daigun. Ganera nordak izen baterainoko bakea eta danau. Mundu honetan, gerra batean sartuta, ibili izan dira eta dabiz denak. Elkarri aginka, itxaso guztia jabetu guran. Itxasoa jaberik balukalez. Eta zer egin, Pirata batzuentzako toztarteko lanak egin? Urkabean amaituteko? Piratak ez gara gu izango, baina urte zurte, miseria gorrian, bizitzea be, hori ez da nire ametsa bintzat. Eta orduan? Korsarioa zer diren badakizue? Korsarioak edo korsoan ibiltzen direnak, erregaren edo erreginaren hori iritziagaz egiten de utxi eraso ganerako atzerritarrei beren ondasunak enduteko. Zati bat koroari emonda, hori bai. Zue betxa lupa patroiari legez. Baina horretarako hiru gauza behar dira. Bat itsasontzi bat uki behar da. Eta a alik eta ondoen armatu. Bigarrena erregaren patentea, baimena eskuratu. Eta hirugarrena tripulazioa. Dozena bi lagun gitxienez gertu egon behar horretan jarduteko. Go hiru gara eta batzita daukagu. Ta zuebe, be plazentziarro, miseria gorri, han biziguraz badozue, zeo zer egin beharko zeunkie. Zer dozue ezateko? <laughs> Gozuokaz! Zer ez? Herri honetan bide bidoguz. Edo alkarri, musturra berotuten jarraitu, orain arte ibilizan garen lez, edo elkarregaz, probetxuzko beste zeo zerregin. Arrazoia daukazutxo. Ia familia gehienetan izan dugu zitzaz lapurreten kasuak. Piratak, korsariak, nanak antzen bardekoak dirak. Uro barako, urte talan askotako dirua jarrita eukan ontsi baten zan. Ingelezen txat garraio lanak egiten ere zen, bristoletik bilbaora jala eta ikatzeroten. Bretaña inguruan, lapur goleta bikinguratu, kainoika da hasi eta hori dana eman behar. Herropea, kargea, eta batzuek bizia be bai. Han utzi ebezen, ugarte baten, erdi biluzik, baten bate jasoko zai. Ondo da, eh? <hieres> gorrota motekoa da, telmoren osabaren kasuan legez. Bizitza guztitako lana, da jarritako diruak endutea, eta zeruagoian da zerua lurran behan lotzea baina ze, ze dago besteak aldean. Zan gura bote, sartuta, beti norbera arriskuan, da inorri hilten ibili beharra. Arriskoa bestean beba dao, itan du telmoren osabari eta beste inbateri. Ganera, korsoan ibilita ez dago inbesteko arriskurik gauzak ondo ginezkero behintza. Ara, ontzi harina euki behar da, eta ondo armatua. Ekarga balio zibilten direnak, aztunak, geldoak, eta zarri txartu armate, armatuak izaten dira. Presa errazak izan be. Korsarioen pare bat kainoika da entzun da, errendidu egiten dira. Bizitza salbatzea harren behintzak, nik ikusikoa da hori. Haukera bidago txo, edo zu lapurtu, edo zeuri noiz lapurtuko begirago. Ganera guk ez guzki Euskaldu nahi erazok, eh? Euskaldu nahi oztuten ibilten dira baino. Zer dinozu, eh? Uh, ba, behar. Txo, nik ez dakit ikusiko da. Ba, pentsau, pentsau. Baina kontuan euki, itxasoan lege bakarra dagoela. Arrain handiak txikerra jaten da. <totipos> <totipos> Pedro Sánchez atxurikok, neure amazanaren lenguzuak berontzi baterako maizu gura nau. Galiziako portuetatik malagarainoko itxaz bidaia egiteko. E, Merkantzien zalerozketan, barakizue. Ondino ez da segurua, baina ala jakingo dut. Eta alan izan ez gero, nugaz etortzintek eze. Kontra maizu, lema zain, topauk honeko ez zehoz hmm. eta gero? Gero nazai. Lena urte batzuk eman behar beharrean, eta gure irabazia gorde, janedanean edo handeratan eralgibarik. Eta denbora garrenean gure ontzi propioa erosi. Eta ez da txanel babez gabia izango, ez hori ze. Ondor niduko dugu, dardo, lantza eta lombardekin. Itxasoan, errespetua ez da nahikoa, beldurra behemon behar da. Eta hori, zure haidu hori atxuriko horren ontzia noiz da urteteko? Urte pare bat edo gehiago itxaron behar ondina. Ze, Telbo Martin, zein dator aldera? Ni bai, hemen batelean baino txarrago, ez no jaku joango. Ni ez nazemen bakarrik lotuko. Hori <laughs> doketa, nio, klasentzia izateko ez arete horren olio guztiak. Mutillo, arriba txikota, galizia hor da hon eta eskriba jasota egon behar dabe plasentziko ordenantzak. Jaunko regidorea, epe laburra da hori, hain ardura hondiko lan bat entzat. Regidoreak, prebosteak, neu bere alkaten zen hau, asko gara akordioak erdiesteko, danok bat etorteko plasentziarako ordenantzak esarriteko eta gure eskriba hauek jasoteko. Ez dago luzamendurik, Martin Perez. Zeure eskuetan izten doaz Portugaleteko ordenantzak. Eurok eredu harturik, etekin eta proiektu ugari atarako dozuelakoan plazentzikoak egiteko orduan. Baina, baina... Ez dago bainarik, zeuzara zara alkatea eta zeurea da ardurea. Amarregunean bueltan hemen nosue plazentziko ordenantzen bila. Agur, izan jaungoiko agaz. Izan jaungoiko to... agaz. Txela, da, ha? Eh, ta... Anton! Pedro Sánchez jauna. Jongoren ezinguraturik dago ber hori. Alkate jauna, korregidorea. Bai, ah, bai, ardura ondiko eta bizkor egin beharreko zer egin eskuartean. esko artean. Geure plasentzia honen ordenantzak egin eta eskribagoak idatzi jasotzea. Epe laburra eman dozku korregidorea ganera. Ordenantzak? Bai, gure arauak, bestela esan da. Eskribagoak jasoko ditu, gaztelaniaz? Bai parkatu atrebentzia dauna, baina horrek legeok edo ordeantza gaztera zegonik plazintzarrek ez da betu tip, ego eh, lertuko. Plazintzarrek badaki eberbaz eta itura zein da arautegia. Prozedura honek, idatxiz jaso baino, ez dau egingoia orain arteko gure lege dira. Gaza batxu zehatzago joango dira, hori bai. Badakizu, gaztelakoek dana izkribiduta gure izaten dabe. <laughs> Euskal duna kostera, berbas. Antongariko duta ikusten zaitut. Urtea badoa zaurrera jauna. Zera, eh, esan da uste, berorrek nigaz berba gure egin daula eta ona plazara etorteko berorren bila. Bai, baina itxi berorika modu hori alde batera. Ezpa bere itanoan egingo dego handikiri. Egin daigun zuka bardintasunean, ze egin behar dutxudan eskaintzea, ontsat hartu, baduzu, goragoko maila egongo zara gero arabegira. zeuk Zeu kezango zeure esanetarana nago. Anton, zenitarteko zaitut, eta horregaitik bakarrik zuri lagundu beharrean nengoke. Baina idetazuna gora bera, itxasoan trebe izara, entzundut nabegatzeko zeurezko gaitasuna badozula. Ara, orain ahi gau da sazoia, zugan dodan uste hona erakusteko. Ez egizu ez jakinaren aegin Ondo dakizu zer eskaintzera noa Zure karabela berria nonzi maizu izatea? Hori zebera. Negua baino lehenago abiarazoteko asmoa dut. Bilbon, ontsiak, burdin meaz kargaturik urtengo dau. Plasentziatik pasau eta segidoan akoruñako bidea egingo dau hango portuan deskargau, eta handik malagara bidean joango da. Eta zu, Anton, ontsi maizu, zer deritzo zu. Ja, mi esker, jauna, e, adore handiz eta pozarren beteko dute gomendatuten duztasuna. E, jauna. Zer, esan. E, zera, e, karabelako lemazain eta kontramaizu egiteko baduzu inor, e, nire ezagun eta konfiantzazko diren otsoa, peru eta beste batzuk, abila dira eta itxasoan eskarmenturik ez jake falta. Ikusiko da. Hmm. Bueno, izan leiteke bai. Datozela nigana eta egingo dugu berba. Baina arein ez, eh? Kristolako Chris, ordenantzakaz amaitutakoan egongo gara. Pare bat azte barru. E, ezkerrik asko barriz be, jakinara dutzet. Beno, eta arein bazkaria jate noa. Agur! Ema yo sos garancia, quise corri, no lo lengo señarí. E Mongo seguro parte de que Vale, hay Ochoa. Que proceda el alguacil. Señor Jorge de Piedrafita, a leer la acusación formal. Excelencia, siendo pontífice en la Iglesia de Dios, nuestro muy santo padre Julio II y reinante en Castilla y León, la muy alta y perfecta reina Doña Juana Nuestra Señora, denuncio a Antón de Garay. Vizcaino, que por otro nombre se llama Antón de Placencia, maestre del navío llamado La Trinidad, por los siguientes hechos que han de confirmar los testigos: en un día del mes de febrero de este presente año de 1509, con ánimo diabólico, vino a esta ciudad Coruña, donde comprara un carretón grande de un ruí danoz. e lo llevou a la villa de Cedeira, donde lo aparejó e hizo remos e relámpagos para trabar las naves, e lo armou con lombardas e tomou en compañía gente del mar venir, todo a fin e intención de hacer mar por la mar como corsario, mas sin tener la patente de la reina. Al estar en paz con los reinos de Francia e Inglaterra, e Portugal. El dicho maestre Antón de Garay y su compañía fueron contra muchas navíos, así de los reinos de su Alteza como de los dichos reinos de Francia, e Inglaterra e otros, para atacarlos e robarlos. Excelencia, estos hechos quedarán probados tras la declaración de los muchos testigos. Bien, que comparezcan los testigos. Hau, pizenek, zelan, ze eberto... Aiko, hor dator gure marine, iturritik antza? Hene, mm. eh, marine, goizitik joan zara guretan. Bai, amakalan gure izan dau. Portuko beharrean ea orduko, iturrira joateko agindu deust. Ba, jakin izan baneu, zeuaz joango nintzatekean. Alan, elkarren barri jakiteko. Agirrelaztana, elkarren barri jakiteko dinoso. Ze barri dago ba erritxatxarro honetan? Zaharrak barri izango dira, betiko legez? Bueno, dan danak ez dira zaharrak. Barriren bat ere egon badau. Zein barri baina? Agirre, ez aizu behingoz. Jakin guras nago. Ez da izango? Oh. Eh, bai, marinela aztana. Anton eta berorren lagunen barriak dodaz. Ta? Dira? Ai, ze si antojo ematen dauztan nolan paretan zarenean niri ernegara zoten. Ez aizu behin gordakizuna. Bai ez, bai ez. Banoa, banoa. Zaitez izan kal kalarria. Ba, kontua da, Pedro Sánchez atzurikoren ontzia, bertan Anton, nahi zuduana, ba, Galiziara bidea joan zala, dakizunez, eh, Jakingo ez dut, ba. Arira, agirre arira. Bai ez, bai Bueno, ba, kontua da, eh, aurrekoan, eh, portuan egoan Andres Txalupa patroiari, itan duin otzon ezerretekian arenganean. Eta... Ara zer erantzun eustan. Zer? Ba... Sola, kesula. Kesula. Andresek jakin dauala ana koruñan itxaso beteko ekatza jaso edelarik. E, bai. Eta, eta karun, sartu, bai sartu zirelakauan, baina neke handiz, belakurratuta, mastakautzita, eta kalte asko gaz. Berba batean, itxasorako ez egoala lotu zala, ahontzia. Baina hori ez da dana. Galiziako uretan ibilidan lemoistar baten hautik, jakinda, gure mutilak, hau da Anton, Peru, Erramon, eta batu jakesan beste plazentziar gazte batzuk, Ana koruñan, itxasontzi bat gabarra moduko bat edo, erozi eta atondu egin da bela. Ha, ez daki nondik ataratako diruagaz. Diru hori ez da garbi-garbi izango behar bada. Baina tira, aurrerantzea neuren kabuz, arrantzua niveliko badira eurena den ontzi baten, zeintzatuko dira eta... Baina marine, eta mesedez. Eta gero, bai, itxasaldi bat eta beste bat egingo dabe hango kostaldean. Bai, baina gero, gero ona etorriko dira eta... A ber, marine, mesedez, mm uh -hmm. -huh. Uh -huh. Antun eta enparauek erosi da benontzia. Ez da, ez segaluzetan, ez berdeletan urteteko izango. Ez da, merkataritzan jarduteko, Bez? Ez dira arrainak oiek itsasoan arrapatu nahi da bezanak. Ez da urri bez? Osterantzean, ez zeben orniduko ormas, itxasontzia ornidu baden moduan, neska? Eta, honezkero, jakin beharko zeunk hori. Ez, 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 ez! ez. Erdoten zu Ez da egia, ez da egia! Mari... <coughs> manekian, manekian, agirre, manekian, manekian... Neure barruan, barruntetan eban, baina itxututan dengoan, Ni? Ai, oh. Mariñe, Ikusi gura ez daben itxua, baina ez dago. Egin behar da astu. Astu gizon hori. Betiko astu. Milan zabaleneko zurezkean dabil haren bazarrira eskondu zaitezan. Gizon hona da, biargina, zurra bemoten Baita, da. Be. Ez berritan pentsatu, eskondu sakio sudaberrian aitak eta amak dinotzuen moduan. Milan zabaleneko. Simon torre berriko. Bai. Gizon behar izango dira. Baina hau txitziten nabe dandanak. Akabo. Zerako hau txitziten zaituela, eta ze ikusten dut zazuzuk ba Anton horreri. <laughs> Ez dauka lotzan dirin eskatiak azazteko. Lotza bakutsua, bada egia. Eh, mm eta biurria nahi ipurkarina beti izan da. Baina ez dut inoiz kalterik egin, eta ez leuzkait egingo, hori badakit. Eta beste horrek bai? Gorlizeko gizon batek be, ez deu sekula begitu Antonen Legez. Haren begiradan, irakurten jakin behar da, bainola esan eustan nean Legez. Izango zara, Marine, inoiz izango zara neurea. Eta ez eustan, ukuturik behegin. Bai, Baina, promesa bat egoan. Etorriko naz, egun baten bueltako naz, eta bata abestearen txat izango gara. Baina, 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 hori guzti hori zeuri bakarrik izan datzulakoan zauz. Mm. Nes, edes. Eta ganera, ganera, zapia ustu hau txun eta bueltau ez. Kanora bako alakoa. Ba. Agirre, zeiten dabeko Korzu alda bizanik. Ba, edo zein ontziri aurredin, eraso, eta agaz borrokan zartu, bero regaz jabetu arte. Jende hailbe bai? <laughs> Baita be, seguru. Bueno, ez ik zer Baina parte honekoak ez dira izango, hori seguru. Eta gurei beste batzuek ezin eraso edo preso hartu? Gurei? Ez dakit ba, Alan da bentzun dekot, batzuk gaztelako erreginaren lizentzia moduko bat edo daukiela. Ordu neurek, beste bueno, kendu, kendu aldabiela, eta horren zati bat, koroari eman berrezetan dautziela edo. Ai, baina zede, Montre. Marine, mesedez. Egizta su kasu. Mutiloiek, bueno, mutiak, mutiak, zede, Montre, gizonak, dagoeneko gizon puska galantak izango dirata. Gizon hoiek ez doguz berriz ikusiko. Kontizu, ez dute akabera honik izango. Neudinotzut. Ba, neudinotzut urte bat edo bi pasaborduko etorriko dela ona Anton Platzentziara. Bai, eta agindutakoa beteko da Naiz. Nice. Prendamo dunko justan zapia, atzeko lepo inguruan ezarriko deuzte eta orduan. Ai, amezetan, zu beti amezetan, marine gurea. Hau da gure gerrantzia. Zer deritzo zue? Gerrantzia? Hori... Bueno. Horrek barra dirudi. Baina, bueno, ez da txartu armatu da behintzat. Gainan, mazta bakarra izan dabe, hori itxasuan bizkorra izan behar dago, eh? Bai, bai, bai. Ba, ba. Bizkorra eta maniobra erraza. Hori eh, ze ba. behar da, inorra trapa izateko e, lehenengontzia menpean hartuten dugunean tinko eta gogorra gertu behar dugu. Hmm? Danok eskuetan pistolak karkabuzak eta sableak ditugula, bildurra sartuko ditugu. E, baina inor jodo dozauritu bari, kone honean eh, eskuratuko dugu merkantzia. Eh? E, amore mongo dabe, eh? ostantzean zer etorliteken ikusita. Eta ez dugu zamea buzi behar izan zoratu baina nagu? Edatea eta topa egitea geroko itxiko dugu. Lehenengo bete beharra. Karauak entzun eta zinein behar dugu beteko doguzala. zala. Karriko tripura ba? Bai, dato zela zorri iztore yeah. guztia be. Ona, venga, torri. Ia. Yeah. Ia, <laughs> yeah, venga. A Ia, yeah, kapitaina zorri Venga. Amen, tripura zinua. Au? Oh? Oh? Tia, buruaren adarrak. Zero barik ez duzu eto pau azterretan. Zako mozolo aldrea. Bueno, inori ikara zartuteko, ez dire txarra gero? Gobernetako lar ez badira. Eh, Bua. Anton, parkatu, maixu. Zara jo zatea ba, alako ofiziorako izen ematen damenak topatu to, to barruzu, darri horrez, kartzeletan, tabernetan, eta putetxetan. Eh, zer nahi Eh, yeah. badira beintzet, eh? Batezbe gaiegoa. Gaiegoa. Gaiegoa, bai. Gaiegoa. Ondo da ugerdo zatarrok. Entzun ondo. Ezu bakarrik, dat da nontzat da ezatera noana. Ontzi honetan, ibilteko derrigor bete beharreko arauak izango dodaz. Eta bai legeok bete zean, ezarriko diran zigorra be. E, ochoa. Euskeraz ez dakien egin zeu que edo gallegos. Neu? Eh, ne queda que baina berbeta hori? Eh, zela, ne konponduko zara. Ona hemen, nik, antongaraikok, Garaikok, la Trinidad honetarako ezartzen dodan lege multzoa. Gure etekinen amarretik bat, Hontziko maizuaren zat, hau e! da, kapitainaren zat, niretzat izango da. E! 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 Hontzi ah, jabea naizen aldetik. irabazten da, nganerako guztia, zati bardinetan banatuko da. Marin danen artean, salbuta kontra maizua, barberua eta rotza. Horrek parte bi jasoko da bezeta. E, Inor, mankau, baledi, ona ordainak edo konpentsazioak. Konbatean, besoa zeinankea galduten dauanari, eun erreal zidarrezkoak emongo jakoz. zen, eh, zen real! Begia galduten dauanari, hogei erreal. Eh, dente real. Jan edanak, guztientzat zati edo errazino bardinetan banatuko ditugu kozinariak, unean, unean, deko guna ikusita eta prebizinion arabera. Eta orain galazota dagoana. Partiketatik at, ezin etekinen zati bat norbera gorde edo ostendu. Ezin lapurreta egin gutako inori. Ezin etxi edo desertau borrokaen erdian. Eta ezin hil laguna. <tots> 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 Gauza horretako bat egiten dauana, nik neuk botako dut. Kareletik bera itxaso zabalera eskuak loturik. Dano kulertu dugu? Oain, zin egin daigun. Gurutze santuaren babesagatik eta patxar adore moleagatik. Ah, eh, ez daitezela ez bataz bestea faltau. Epa! Horain bai egin gaitketo pa, Telmo. Ideki kupela! Right. Bueno... Eh, ia dato zen. Eh, adore moteko kanta bat behar dugu, gero itxasuan ebilteko. Bai, bai, bai. Eontzi maizu gipuz bat egin erabiliko dugu. ia dakizuen. Ni naiz kapitan pillotu Ni naiz kapitan pilotu Niri behar zert obeditu Obeditu Ni naiz kapitan pillotu, Ni naiz kapitan pilotu Niri behar zert obeditu Obeditu Beste la semba kasketa, bombinon bombinon bera. Buruan ziartzen bat zait niri, bombinon bat eta bombinon bi. Eragi okarraunari santi. <tusurra> Epa! Oain, ah, e oain itxi edateari, hau ez da zuen taberna zulo zaskeldo horretako bat. Bakotza bere lekura, itxasora goaz. Arriatzikota! Arriatzikota! Arria

Zea zontzi bat, estriborrea. Ekatzu, larga biztea. E? <laughs> Na, karabela bat. Eri, frantzi aldekoa dirudi. Bai? Okay. Mazarikatua, berretoia la esango neuke. E, gure itxaso, ko lapurra <laughs> la handien adiren zaziko mezatarrorek biluzik itxiko dugu, zitala raioak. Ba, lehorrea doala dirudi. Musiako portuan atraketako edo. Ez da horra jago behar de abrumadarik Lemazain, bira sortzea baborrera eta eutxe errumbuari. Popako aizeo negaz eta arraunez baliatuta bidea zarratuko dutzegu. Arraunlariak, toztara! Eh, konta meixu, artilleroa karga da gieztala bombardak. Pistolak eta arkabuzabek guztiak gertu gure dudaz, baina ez tiro egin be, nik agindu ezean. Aginak erakusteragoaz. Bai, popako aize honegaz, salto baten euren ganean gaz. Boga, boga raulariok. Bizkor, ez yeah. bitzolgetan arraioa. Yeah. Amore moteko aukerea, emonga detzego. E... Kolta yeah. Igo geure banderea. Ezagun egin behar dugu bazterretan. Yeah. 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 Eurak portu alderatzoaz. Bela guztiak zabalika idean gure intentzioen barri idakiela dirudi. Eh? Ja, Bombar, eh? bombarda bat, bombarda bat iztri horrean, ez dakit erabilteko intentzioa gazda bizan. Ja, brankea eurei begira darbagula ez gaitxoa joko tiro egin dabe. Urreatu ingo gara eta irurogi brazara ditugunean, bombardazua e egin airera, eta segiduan salto egingo dugu bordara. Eh. Ye, su, Peru. Gora bandera, hori arraioa. Eta zuei boga gogotik, arrauna itsaso ondoraino sartuta txepelok. Iep. Yep. Prest. Oh. Zuei, hortik.

Orda da hemen ontzi maisua Le kapiten? Oui. Ulertzen duzu geure berbetea? Entendeiz lo que digo? Nik, nik bai konpreniten zaitut guti goti baiti. Nungoaz? Ziburukoa eta ontziaren kontra maizu naiz. Eh, izena? Zinda? La piedaz. Zer e, irina gehien bat, bizkotxa eta, e, mm, eta birra ere zerbait, baina guti. Hoen ikusiko da, hoi. Ez zailo keure kapitainari, uruna, bizkotxa eta zerbezea, besterik ez dugu Ah, eta ingura bat bai geure hau jagoketa. E, gero, pakean hiltziko jatzu egin baten. Otsoa, koiugizon gehienak, Eta zi merkantziak eure ontzira ekarten. Ba, hae, irurok, lotu hemen maizuak besteok etorri nigaz beste itzaz merkantzien bila. Bizkor mutilak, bengar taburuz! Me kauen arraia Me hori! Antón de Garay, ¿estáis dispuesto a escuchar la sentencia que se os va a leer? Sí, señor. En el pleito que ante mí pende entre partes de la una, Jorge de Piedrafita, alguacil de esta ciudad, autor acusante. Y ¿E la otra, Antón de Garay, maestre del navío nombrado La Trinidad, reo acusado. Fallo que el dicho Antón de Garay es reo e culpado. E por pena del dicho delito le debo condenar e condeno a que de la cárcel pública donde está preso se ha sacado caballero en una bestia de albarda con una soga de esparto a la garganta, las manos atadas, y que se ha traído por las calles acostumbradas de esta ciudad y llevado a la horca, donde la justicia debe ejecutar, he allí sea colgado por la dicha soga, y e le tiren por los pies hasta que muera. Esta es la sentencia que la justicia manda hacer en este hombre, por robador, corsario de la mar, en pena de su maleficio, mandándolo ahorcar por ello, porque a él sea castigo. Y a otros ejemplo, yo el bachiller Francisco Díaz de Zárate. ¿Te sea el reo declarar cosa alguna o apelar a esta sentencia? No, de nada serviría repetir lo mismo, lo que ya declaré. Solo pido que el pater que me visite en mi última hora sea de mi tierra, que hable mi lengua. Veremos lo que se puede hacer. Hablaré con el capellán. Anton Garai, Sancho artetako nauzu, Aita Sancho Zuretzat gura bat duzu. Hemen golurretan az, bat, zenitarteko bat bizitatan, eta kartzelako kapellagoak esan deutz, de euskeraz dakien abade bat egaz, egon nahi duzu zurazkeneko ordua. Anton, Anton, tortu gura duzu? E, jauna, aita, berorri badaki zertzu diren nire kontrako karguak. Eginak ez doda zukatuko ez zela izan aurrean, ez berorren aurrean be. Arrantzale, herri txiki batekoan nezu. Egorrizko hain zuzen be. Txiki txikitatik e, itxaso izan dut bizibide, lanbide eta bia e, bizitza guztian denbora gehi hau e, txalupan toztan, traineruan zen txanel ganean, lehorrean baino. Itxasuan bizi eta ikusi zanto daz, egun sentiak, goizaldeak, e, arratsaldeak, eta bai e, iluna bar gaua be. Lehorrean be, beti itxasuarako beharretan. Treina gertatu, karnatak ipini, ontzien e, atontzetak onpontze lanak, despeskan jardun beste asko baten. Aita amaren gandik, zer ikasi zenduan zeme? Amari kez dote zautu. Ni munduratzean hil e, beste asko lerez. Izeko batek jagondin duan, eko oskondu artean. Ume, umetatik, e, bi hurri eta zirin izan nintzen izeko bizarroantzat. E, gero mutikotan, e, aita gazitxasora. Aita gandik Aita gandik Ha, nire benetako etxearen itsasoan dandana. Eta bai itsasoko legea be. Aitak esaten eban, arrain handiak txikerra jaten dau. Aitak esaten eban, itxaropena pobrearen ogia. Aitak esaten eban, itxasuan ez dau infernurik. Goian zerua, behan ondua, Berbazurrak zuhurrak esaten ekian haitak. Mundo honetati be, holan txe joan zen, berba gauan. Nik ostera, ah, sufrimendua beste eriken ikusi aitaren bizitzan. Sufrimendua zorroztasuna eta zela alako etxipena. Eta nik dino mundu honetan, beharra, beharra eta beharra beste egiten ez da guana, beti pobre bizitzea, bidezko eta da, zure aita, defuntua, jangoikoak bere altzoan hartuko eban, ez izan zalantzarik, antzeruan da, ez soñazerik, ez ardurarik dagoala, betiko atxedenean. Nire torkizun ez da hori izango. Gazte-gaztetatik erabagi hartu neban. En intzela izango, ez zaitaren ez beste askoren antzean, ibiliko, eta Zerurik hilabaziko ez baino ban be. Zergatik, zelan hartu zen duan bide hori, bide makur ah, behin jakinean, geure jendeari, merkantzia eta ontziak e, e, oztuten utziezanak, frantzesak, holandesak, ingelesak eta enparauak, legeren barruan jarduten ebela, euren erregean oniritzia eukiela, gu oioak legez lumatuteko, horrek zutan jarri ninduen. Haren ganako gorrota haren harra Gerora, ba, jak, jakineban, jak, jakine gaztelako holango ze baimena, e, korsoan ibilteko patentea deritzona, emoten eutziela gure kostaldeko zenba gura onzeri. Kampotarrei eraso eta indarrez euren ondasunak eskuratuteko. Eta jardun bide hori, kanpotarrei erazotea, geure egin behar genduela, urten genduan, plan zentziatik marinelek, zei lagunek, Galiziako uretara joateko. Baina, gerora, jakin genun, bake itxurako egoala, atzerriko herrialde arekaz, eta patenterik ez ebala emoten e, gaztelak. <laughs> Baina, berandu zan erabagi hartuta egoan, eta ezin itxaron genki hon, pake guztizkoari. Geure batzia, neure batzia, aurrera jarraituta izan zen. Baina ez, zauririk ez eragin barik inori. E... Kanpotarrei, kendutakoaz, oltasun baten jabe gingo ginen. Denbora garrenean ontzi, zendoago bat lortu, eta indietako uretaran zabiatuteko. Hori izan nire benetako ametsa. Inor hilduzu? Ez, zaita. Neure azmoa bete alizan neban. Atrapauge behar gendu nontziko jendeari errespetua eta bildurra sartzea, gero modu honean eh, merkantzia kenduteko. Badakizu gure legioaren aginduak zer dinoen, Zazpigarrena, ez duzu oztuko. Urtetan indarrean izan dan itxazlege alde neukan jauna. Geure aurka erabili izan dan korso e, korzo legea. E, Erregaen papera ez ba neukan be. Alan da be, pekatu egin neban? Berorrek e, hola deritzo? ez dut lur gaineko legea ez sortu, ez sebasten. Zer, ni, zer, jangoikoaren legea da nire erakustaile bakarra. Eta berak betetako kontzientzia dugu gidaririk onena. Konzientzia berdea zalako janeben eben astoek. Hauzia izan duzu justizia gaz eta berba egin al izan duzu zure arrazoiak agertuz Don Pedro de Luxan korrezidore jaunaren aurrean. Hori, lurreko justizia da. Zerukoa berriz, jangoikoak ezarriko deutsu. Lurreko justizia, txakurraren putza! Tx, parkatu jauna. Luzantzi talorrek aziera ziratik urkabera bialdu e, e, egin gure izan dau. Ur handiko arraina nazelako. Haren lagunek nik baino asko zokerragoak egin bez. Lege bat aberatzaren tzat, abeste bat ziroaren tzat. Ezaten eban gure aitak. Legeak lege, orain jangoikoaren gana gomendatu behar duzu zure ari Eta zure pekatuen damua agertu. Damu, damu dut bai. Urrionari perzarik zin baiako ipini be. Damu dut bizi bide makurraua aukeratu izana. Azkata zuen emonda baina eriotza zitala be bai. Da mudote, pobrea jaio izana. Zen pobre jaio eta azidanak borrok asko egin behar izaten dau. Bere txikitasunetik urteteko eta horrek galbidera eroan dau. Da itxasuan ondoan kresalesko kresalezko altzoan ez hilteagatik. Hori data nire benetako etxea. Damudot mudote hilaurretik urtetan altzoan gorde izan doan zapi hau. Bere jabeari ezin bihurtu izana. Da mudota kabuan, jaun goikoaren legea, ez lurrekoa, ha, hau izana. Jaun goiko altzoaren aurrera noa, beraren izango da uzionen azken epaia. Ego te absolvo. Apekatiz tui, nomine Patrix, et fili, et espirituz santiz. Amen. Amen. Izan, adoretsu, Anton. Ez bedi arduratu aita jauna. Ez dalen aldia eriotzea aurrez aurre ikusten dodana. kontu dara biltzuen zuen artean marmarka. Ez da usta zu ezer izkuta gura izango, ez Ez, ba, Marine. E, agirre dizaten nengoan, haus ez biharko konponduta euki beharko geunkela. E, itxasorako, aro hona emonen dau eta zeineruak. Bai, dakizu, itxaso bare bare eta txalupak irteteko moduan. Om. Orduan guk, zare konpontziari ekin behar dutzagu, denbora galdu barik. Ai, Galiziatik barriren bat bageunkak, behintzat. Galiziatik, bai, Galiziatik. asko entzule torri, zarelako gurea artera, naizta gaurko handoainik izan, hau ikusteko sarrera, oina bordaian natorkizue, erreal batzuk eskatzera, eta zekenak bota behar doguz, gure kareletik bera.